Gure receta. Fruta botxeta. Nola egin? Osagaiak. Marrubiak. Patenoak. Zaharak. Mandarinak. Brocheta makillak. Egiteko era. Lehenak, platanoa zuritu. Bigarrena, platanoa zatitu. Hirugarrena, marrubia gabitu. Laugarrena, marrubiak erditik erdabi. Bosgarrena, aragal zuritu. Seigarrena, zaragak, tartiko ebalu. Zazpinena, patadina zuritu. Zazerana, patadina tarak pangatu. Parazeana, brocheta makira hartu. Makiaren zea. Arrubia, banana, mandarina eta sagar zatiak sartu.